Eskola batetara lau ume grafiterok hesia saltatu eta barrura sartzen dira. Lehen da bizi ume horiak bidaliko ditugu. Zue, alde mei dituzuak. Hau gure eskola da, ez sartu onera. Barkatu, baina hemen ezin dituzue grafitiak egin. Haize, hau utzi pakea. Bestela zer egingo diguzue ba. Ez egin kaso, guazen grafitiak egitera, ez egin kaso. Guazen pareta honetan grafitiak egitera. Iza, guazen poliziari deitea. Oraintxe, ez ezen baki da. 0 bat. Oraintxe egiteko diez. Udaltzaina? Zer ari zarete zuek hemen? Gu jola zen ari ginela, grafiteroak egiteko dira. Grafiteroak, oraintxe zen godean dira. Aizue, grafiteak egitea debetu da. Alde hemendik edo estela izuna jarriko dezue. Alde egin behar dugu hemendik. Azkar, motxilak hartu. Ai, ene harrapatuko gaituzte. Ega, xia pasen barren. Torri honela grafito dago da.